Euskara ari du Hernanin. Ematen du euria ari duela, baina ez lagunak. Euskara ari du. Gaur hasi eta datorren asteazkena bitarte, bost eguneko ekintza euskaltzalea izango da Euskara ari du Hernanin. Eta helburua da hizkuntzaren erabilera zabaltzea. Ekimen hau, elkarlanaren fruitua da. Hain zuzen, hilabeteotan, antolaketa lanetan aritu dira AEK eta Udal Euskaltegiak, herriko ikastetxe guztiak, Eliza Atxo, Langile, Urumea, Imakulada eta Institutua, Dobera, Banaiz Bagara, Berriaren Lagunak eta Udala. Egun nagusia asteartean izango da, abenduaren bian, kaskoan zehar Euskaraz bizitzeko eguna. Helburua da 24 orduz kasko historikoan eremuan erabilera alik eta handiena izatea. Izan ere, Hernanin, gaur egun, euskara dakiten edo ulertzen dutenak, 180 izan arren, erabilera 139an inguruan dabil. Helburua da aste artean, herritar guztien alegin txikiarekin, ikustea zenbateraino hasi daiteken erabilera hori. Denon artean, euskara ondo moldatzen direnak, euskara ikasten ari direnak, eta baita, hitzegin ez arren ulertzeko alegina egiten dutenak. Helburu honetaz hitzegin dute antolatzaileek Berriak, merkatari eta ostalarien elkartearekin eta baita Kasko auzo elkartearekin ere. Banan-banan egon dira 150 merkatari eta tabernariekin eta oso harrera ona izan du ideiak. Behaiek ere elkarlan horren parte izango dira eta elkarri lagunduz saiatuko gara Hernaniko euskararen erabilera azten. Hortarako ezinbestekoa izango da ikastetxetako aur eta gazteek antolatu dituzten ekitaldiak. Baita ere, han egongo dira euskaltegietako ikasleak eta hainbat herritar voluntario ere. Egun horretan neurketa egingo da, euskararen erabileraren neurketa eta ekintza bukatzen denean antolatzaileek jakinaraziko dituzte emaitzak. Orain pixka gainetik azalduko dizuet egitaraua zertan den. Gaur hasita eta gaur ondoren Petrak hartuko ditza. Banaiz Bagara elkarteak hemen pintxo dastak eta eder bat prestatu dute. Bihar igandea ordu batean AEK-ko lagunek antzerki bat prestatu dute, kale antzerkia, plaza berri nahingo dena. Astelenean, Udalde Euskaltegikoek mintzogromo antolatu dute atsegindegin, goizez eta arratsaldez. Aste artean esan bezala egun handia izango da kaskoan, 24 orduz euskaraz, eta aste azkenean Berrian Lagunak elkarteak irakurraldiak antolatu ditu 4 tabernetan. Goize Eguzkin, Urun, Kiskalen eta Txeman arratsalean. Aipatu baita ere, sare sozialetan badagoela Euskara ari du Hernanin kimenaren berri, Facebooken ikus daitezke iazko argazki eta bideoak. Eta amaitzeko esan, hernaniarrok erronka handia dugu esku artean. Denon artean, herri euskaldunagoa eta biziagoa lortzea. Guzti gaitezen beraz, elkarlanean, Hernani euskaldun baten alde. Eskerrik asko. Eta horrekin, Banaiz Bagara elkarteko Petrak hartuko deitza, eta azalduko digute zer prestatu duten, guretzat. Bueno, ba, guztion. Gugara Banaiz Bagara elkartea, hemen Hernanin daukagu talde bat, eta gure iguan elkartzen dira hainbat jatorrizko pertsonak euskara ikasteko, euskara praktikatzeko, eta euskaraz bizitzeko hemen beste euskaldunen artean. Eta, bueno, gaur ikusten duzue zuzenean euskal komunitatea ja ez da bakarrik kolore batekoa, ja ez da bakarrik jatorri batekoa, baizik eta ja euskaldunak jatorri asko dituzte hemen herrietan eta euskal herria osoan,
eta hori guztiak konpartitzeko anitztasuna hori prestatu ditugu. Lunch hori zuek erredaztatzeko hemen munduko beste txoko batzuetan zein motako kanari egiten da, eta kanaria kultura da, hor zein jateko kultura dagoen, eta hasi baino lehen, hemen nire alboan daukagun kideak aurkeztu dira pixkat beraien burua eta explikatuko dizuegu zein kanaria prestatu dugu. Kaixo, egunon. Bueno, ni todos albizu naiz. Eta banaiz bakaraikin euskera ikasi dut. Eta, bueno, Marrokokoa naiz, bai, barkatu. Bueno, nire platera da, nire platera da. Arabera bat Muhammad. Zer da, opia biteta. Urdun, aragiaikin, aragia pikatuta bai. Bai. Eta tipula, baratsuria, peper berdia eta peper gorria, olioa naturala, nahi, olioa, eta kurkuma, gatza, kumino, bai. Bai, eta opia txikia. Eta gaino, gongo platera ezagutuko dugu. Kaixo, guardian, ni tambir naiz, askoitia bizi naiz, eta pakistangoa naiz. Hemen bizi naiz laurte traiman euskal herrian, eta postre bat prestatuko dut. Eta izena da, nire hizkuntza izena da Kirmix, baina hemen izena da izenia, arrozakin. Arroz izenia. Eta izan botako dut almendrak, azukrea, eta pistatxoa, eta mahat pasak, Cocoa eta sucrea y ya está.
Eskerrik asko eta ia, bueno, ikusi dut...